Etxearen korapioa nola askatu liburua argitaratu dut, Udako Euskal Unibertsitatearekin eta Ipar Hegoa Fundazioarekin, eta bertan azaltzen dut Euskal Herriko ikuspegitik ze proposamen nire ustez aplikatu beharko liratekeen etxebizitzaren arazoa konpontzeko. Ez dira proposamen berriak, ezagunak dira, baino hainbat arrazoirengatik ez dira aplikatu nahi, eta nire ustez aplikatu beharko lirateke aldi berean eta denbora iraunkorrean. Neurri nagusietako bat da alokairu soziala bultzatu egin behar dela. Alokairu mota bat zeinetan maizterrek ez duten haien soldataren 30% bideratu behar izango etxebizitza bat eskuratzeko. Gero egongo dira etxebizitza libreak, alokairu librekoak, baina uste dut administrazio publikoetatik batez ere eredu hori bultzatu beharko litzateke herrialde aurreratuenetan egiten den bezala. Herbeheretan, Danimarkan, Austrian. Hori, bateratu beharko genuke prezioen kontrol sistema batekin. Egun, badaukagu ja prezioen kontrol bat Ipar Euskal Herrian, eta nik uste Hego Euskal Herrian ere, berandu baino lehen, jarri beharko genukela martxan, espekulazioaren kontrako zenbait neurrirekin batera. Eta noski, presio soziala ere, borroka soziala bultzatu beharko genuke, aurrera pausu gehiago lortzeko etxebizitzaren alorrean eta emandako aurrera pausuetan atzera ez joateko.